Bizipoza elkartea mundu berri bat guztiontzat ekimenaren 3. edizioa prestatzen ari da. Bertan, 11 kantu eta bideoklip osatzen dituzte ekitaldi bakoitzean. Izaera bereziko gaiak lantzen dituzten Euskal Herri osoko 35 elkarterekin egiten dute lan. Alegia, hainbat eskubide onartu gabe dituzten familia eta haurrekin. Eta bakoitzari bere kanta proposatzen diete proiektu honetan. Sarituta gaude, elkarrekin gaude. Horrela beste indar bat, beste altavoz bat egin dezakegulako, gai guzti horiek gizarteratzeko, balore guzti horiek gizarteratzeko, eta izkenean elkarrekin guztiontzat beharko lukeen herri inklusio bat eraikitzen ari gehala uste dugu, elkarrekin, euskeratik eta euskera. Eta proiektu honen bidez guzti hau egiten da, musikaren bidez, hitzaren bidez eta irudiaren bidez. Azkenean elkarlana da, oinarria bai Bizipozan eta proiektu zehatz honetan ere. Elkarteak eta euskal sortzaileen artean, edo elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Aurtengo kanta egingo zaion elkarteetako bat Juneren egoak da. 2013an minbizia jota hiltzen Juneren familiak bizi izan zuen trantzearen ondorioz, egoera horretan dauden familiei laguntzeko helburuarekin sortu zen elkartea. Gure helburua da batez ere sortzea sare bat familia hauei laguntzeko. Sare hoien barruan ere da Bizipoza proiektuan egotea eta proiektu ezberdin garatzen ditugu segun zenolako beharrak sortzen diran. Xabi Zabala konposatzailearen musikari, Ines eta Etxe abeslariek jarri diote ahotsa, eta Miren Artetxe bertsolarien daiarrak aldiz hitzak. Eta letra honetan islatu nahi izan dut, txorien eta tximeleten metaforaren bitartez, batzuk bestek zaintzeak duen garrantzia, eta pixka bat zaintzen duen ari ere laguntza eman martzaiola, eta laguntzen duen hori ere zaintza, eta zerbait kolektiboa dela, eta ez dela soilik familiaren baitan gertatzen dena, baizik eta talde zabalago baten baitan. Prozesu honetan denean ezagutu ditut elkarteko kide batzuk, baina emez da esandako familia horietako bateko kidea, eta berak ederki irakurri du, eta berak hautatu ze zati nahi zuen irakurri, eta nik ze zati irakurri, eta berak agindu du, eta nik obeditu. Azken finean, gizarte modura elkarrekin, bidea errezago egiten bai da bakarrik baino, eta guztiok dugun ardura ere badela azpimarratzen dute. Nik eskatuko nuke empatia pixka bat. Hori da, eskatuko nukela. Aitortza bat, eta benetako aitortza bat, elkarte hauek egunerokoan egiten duten lana izugarria dalako, guztiontzat beharko lukeen herri horri, inklusibo hori eraikitzeko eskubide guzti horiek bermatzeko. Bagoaz gu loiura urduri zure bian. 2023 hasieran izango dugu mundu berri bat guztiontzat lanaren 3. edizioaz gozatzeko parada. Kanta berriak ezagutzeko esperoan, azken edizioan Txernobileko lagunak elkartearentzat Jurgi Ekiza Baiondarrak parte hartu zuen kantarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ikus-entzuleok mundu berri baten esperantzan, bihar arte. Ez dakizu zure falta izan dugulatan, jakimila aventura zain ditugula. Misa laguna, Ukrainiatik gurera, etorri zara, barrutik osatzera.